Egunon, nor da nor ez da ume txikia, 10 urte egin ditu, eta denbora honetan erakutsi du ez zela alferrik sortu. Lehenbizi mila esker nor da nor elikatzen dutenei, benetan tresna baliagarria baita denontzat, itzultzaileentzat. Neri binpin balio dit. Eta zertarako erabiltzen dudan, batetik, behin baina gehiagotan itzultzaileren batekin kontaktatzeko. Batzutan premia sortu zait liburu baten puska izatekoa, eta orduan begiratu nork egin zuen, eta orduan ari eskatzeko liburuaren puska hori, hortarako erabili dut, kontaktatzeko. Eta orduan, zubi lana oso ongi egiten du nor da norrek, itzultzaileekin kontaktatzeko. Eta gero bestetik, noski konsultak egiteko. Uste dut oso datu base ona dela, oso ongi hornitua dagoena. Ongi ageri da, itzultzaile bakoitzak ze hizkuntzatatik egiten duen, ze hizkuntzatara, ze espezialitate dituen, eta orduan nik askotan begiratu dut, eta askotan begiratzen dut, itzultzaile bakoitzak zer egiten duen. Eta gero bestetik, itzulpenen katalogo ederra ere bada. Oso ongi balio digu konsultatzeko itzulpen bat nork egin zuen, eta noiz egin zuen, ze argitaletxerekin argitaratu zuen. Eta gero bestetik, badu beste gauza bat ona, itzulpenekin batera, kritikak ere agertzen dira. Eta orduan nik askotan erabili dut hori, konsultak egiteko eta kritikak ere irakurtzeko. Beraz, hori, zorionak, nor da norri eta nor da norren zaintzaileei.